COVID-19 birusan kutsatze arriskua murrizteko asmoakin azken egunotan Oñatiko udalak hainbat eta hainbat neurri hartu behar izan ditu. Egoitzak itxi, antolatuta eusen ekintzak bertan bera itxi, zerbitzua murriztu, ez dira erabaki errazak izan, baina ezohizko egoera hontan, ezohizko neurriak hartu behar izan ditugu. Beti gura izan dulako herritarren segurtasuna bermaketia. Uste dugu ulertu dala, eta gainera eskerrak ematea gurako geke hemendik udaletik herritarrei azaldu dauen ardura eta erantzunkizunatik. Egisa esan, borroka honei aurre egiteko dano gara beharrezkoak. Aipaketea gurako neke baita, ja hasi gaiela pausotxoak emuten elkarzaintzarako. Badia jaguntxo batzuk voluntario saria martxan jarri dula. Izan jakitun gara, olako egoera baten aurrian, badauzela herritarrak bihar berezi batzu dakoinak. Izan lehentasunezko elikagaiak eskuratzeko, botikak lortzeko, hondakinak etarateko, zaintzarako, edo elkarrizketa bat izateko edo akonpainamenturako. Beraz, lasai kontaktau e-posta bidez, zaretuz@oñati.eus, elbidera idatziaz, edo telefonoz 688-886-519 telefonera deituaz. Goizeko 9:00 ordu bitara bertan izango gara. Beste behin Oñatik irakutsi dau laguntzarako dakon prestutasuna. 100 herritarretik gorak aurkeztu duzue zuen burua voluntario gisa aritzeko. Esan baita, deika gabitzela etxez etxe, bihar horraik identifikau eta pertsona horreiri elkarrizketa bat eskaini edo akonpainamentu gisa iteko. Pertsona guzti horreiri eskerrak emutia gurako neke. Autonomo eta mikroenpresei zuzendutako aholkularitza zerbitzua sortu du. Gaur egun, martxan dauzen diru laguntzen berri emun eta orientazioa eskaintzeko. Horretarako, 944-00-31-993 telefonora deitu zeikei edo enplegu@onati.eus elbidera idatziaz. Bestalde, esatia egoera berri baten aurrian gauzela, etxien egotia tokatxe xaku, alde positiboak saiatuko gara bilaketan, goxo-goxo, etxian, normaltasun batian ezin ditugun gauzak iteko aprobetxagoik, gauza berriak ikasteko, irudimenaz. Eta gogoan dakue baita, bere erasotzaileekin konfinamentuan bizi dian emakume horraik. Bestela egoera gogorrak bizi dituzte, olako konfinamendu eta olako momentu batzutan, are zailagoak. Beraz, indarkeria matxista baten beldur sentitzen bazai edo edozein egoera zail daukotzuela, eskatu laguntza auzokidei edo bestela deitu mesedez 900-840-111 telefonora. Laguntza berezia da, espezializatua eta anonimoa eta inolako arrastorik ez dagoena jareten. Eta bestalde bukatzeko, aipatzia baita, koronavirusak harrapota fanxakula herritar batzuk. Beraz, hemendik bere zenidei animo, dolumin eta besarkada bero bat. Eta baita, zela ez, egoera hontan beste herritar batzuk ez koronavirusatik, baina beste arrazoi batzu diala medio, baita jare dozkoenak. Eta ezin izan dauenak merezi dauen agurrik jaso. Egoera bestela ez dira samurrak, eta momentu nahian are zailagoak eta gogorragoak egiten dira. Beraz, zenide honeiri gure doluminak eta besarkadak. Ez da arraza izango, baina ikusiko duzu azkenean, danok batera elkarrekin aurrengo egoera honi.